Gu tenoko irakaslea, teno mitegiko, tenon ditugu bi taia, izango litzeke DBH batekoa, aldamenen dauko DBH kikoa. Gu izan Gea Karmele, Lourdes, Txemari eta Jobe. Baten ditugu teknologia ikusotan, eta hemen dituzue, zenbait proiektu. Laniteko modu da teoria landu, hasten behin teoria landu, eta beste ordunik ditu proiektu. Azko bi urdu hasten, erdietan. Kaixo, lehenengo galaxian inditugu egitura batzuk, eta egitura hau egiteko inditugu zubi batzuk, eta zubikin ditugu latuko makiltxokin, eta gero ere gartzen ez kola, eta ni adibidez erabiliden pistola bat kola erabiltzeko, eta pegatzen dezun makiltxokin, eta zubi bat egiten duzu. Lehenengarren mailan egiten da inoria batzuk ikusten duzun bezala hemen bi daude eta goain piztuko dituzue ikusteko. Hau egiten da bigarren ebaluazio horretik. Ikusten duzue, jartzen ezagunen eta baztitzen. Eta goain, honekin, hori zeakin jartzen dut hemen eta intzerita dago, baina honi baten badio piztu egiten da eta Horrein bai funtzionatzen? Teknologian ez dugu iten liburukin dena, iten dugu liburu interaktiboa tengo 12 eta lehenengo gaia esplikatzen dugu irakaslea eta gero sartzen dira hemen bertsio interaktiboa eta irakurri egiten dugu horri batzuk eta gero ateratzen dira galdera batzuk eta denak ondoen inarte ez dugu pasatzen. Bat gaizkiten bada, ez dugu guztien pasatzen, berriro hasi gara da, eta gero guztien denak egin eta gero berriro daude horri gehiago irakurtzeko eta egiteko. Eta oain egia egiten ailerantzen piezen biztak eta hemen indar da ondoio inarte ez dugu pasatzen. Hori esplikako zuet nola gu ditugu lanak erakunen bidez. Beira, irakasleak jartzen dugu hemen lanak, eta gero busartzen dira, por ejemplo, hemen, eta ematen dugu ikusi lanak, eta gero hemen ematen duzue entregau, eta jazta. Teknologia saioetan Teknomai 18 liburu digitala erabiltzen dugu, eta urtero ematizkigu 6 gai desberdin direla marrazketa teknikoa, elektrizitatea, mekanika, plastikoak, energiaren ekoizpena eta banaketa eta ordenagailuz lagundutako diseinua. Gai bakoitzan barrundarea eta desberdinek eta atala marrundare bi bertsio librea dela esplikazioak agertzen diena eta bertsio interaktiboa galdera garena. Gai bat da marrazketa teknikoa eta hemen lantzen die piezen bista. Aurretiko bista, profila eta goitiko bista. Eta galderak erantzuten die aplikazio bertan. Eta beak erantzuten die. Eta gero, figurak ingarrituen erabiltzen dugu beste aplikazioa ditzala punkat eta iten duna da, ataliztugu figura batzuk eta jartzitugu bakutzan koordenadak. Eta gero pasatzitugu aplikazioan bertan koordenadak sartu eta atertzen die figura horiek. Eta figura bukotakon lagunen entregatzen dugu tarea modu. Hemen dauzko barrera automatikon proiektuen, eta normalen ikia bigarren mailan, eta hemen dauzko bosotan azalduta zer dauken, eta baina azalduko ditzeu bakoitzak. Lehenengo hemen inda egitura eta gero mekanismoa bukaetan. Hemen egitura mekanismoa eta honik gehitu genian motorra. Gero gole dauke berdinen, eta motorra zaparte jarri betizkoen argi eta behartzen jugu. Eta hori edare bukauta, baina hori
batzuk jarrita funtzionatzeko. Eta oraindik esplikatu zuet pixka nola funtzionatzen. Eta honi emate eskubiak ematen duenez, bera bolaka dutzen da, eta honea jatzen den argi berdea piztuko litzeke. Eta gero, berak ahesteko ezberreak egiten dio, eta barrera berak ahisten da. Eta honea ja jatzen denean argi berde pizte zaio, eta ja hau geldi jatzeko erdi ikutzen dira. Hemen dago kotxe elektrikoen proiektu hasiera. Goera honetan nomena ikusten dugu banakaitza proiektu eta hortako aukera du proiektu hau. Eta egin dugu oinarri, baina oraindik falta dago gaineko gauzak eta mekanismo guzti. Eta hartuitxo batxetik ziklotako gauzak kotxe egiteko. Hauen jarriko zeu preba nola egiten. Hola, como sana beaka, eta gero atzeaka. Hola, como sana.